Idoia, lehenik eta bain, hola ez, eskerrik asko elkarrizketa onartu izana eta babesleak ezagutuz serie txiki honetan partu hartu izana eta elkarrizketan sartzeko eta belarmetan izenien apur bat azaldu zein dan zure dendan jarduera eta zertan oinarritzen dan. Bueno, gu gauz Durana kalien, erdiko kalien gaz, Durana kalia 20, uxu eta bisok da dendia. Eta bisok lan haitzen dugu, erropa denda bada, erropa denda eta komplemento denda bada. Eta neska eta mutilentzako erropa denda bat. Eta, baina ipatu dugu Aretxabaletan babesle zariela, zergatik Aretxabaleta kirol elkartearik egindako apostu hori? Hombre, nik uste dut hartu eman badala, azkenien elkarri laguntzeko bide badala, eta uda herriko elkarte potente bada, eta nik uste dut eurak guri asko aportau aldozku, eta guk ere, gure apurtxua be aportetan dotzau udai. Belarmetak udarekin bai elkarlanien egoten da, erropa saia apur bat laguntzen eta bezere udako erropa eskainiz, nolatan hasi zineten nolan lanien? Kontu hau aspalditi dator, guk aurten martxuen 14 urte itzen dugu. Eta azkenien guk binkulazioa handia dugu udakin, bai etxien futbolien jolastu daudelako. Eta nire hasierak Feliz Beltranekin izen ziren, eta bera bai izen zen bidelagun handi bat, lehenengo kamisetakin hasi gitzen, eta gero poliki-polikik gure almazen parte bat udai eskainita dugu, eta bertan jentia gerturatzen da, falta itzen dutun edo zein erropa erosteko, reponi duteko, edo bai. Eta elkarrizketa amaitzeko eta despistatuta bilien udazale guztientzat, nun aurkitu gezakete Atxabaltan belarmenta denda? Gu Durana kalien 20 gaz, erdiko kalien, Atxabaltako erdi-erdixen gauz. Ondo kokatuta gauzela uste dut, azkenien peatonala da, eta nik uste dut gaur egun 14 urte eta gero ez dut despistaurik. Gu badakixe nun gauzen eta zeitzen duen bebai. Bale, mila esker, Idoia. Eskerrik asko.